Kaikuren ustez, ekoizpen arduratsua da behiak gure larreetako belarrez elikatzea eta horrela gure ingurunea zaintzea. Kaiku kilometro zero, ekoizpen arduratsuko esnea. Kaixo eta ongi etorriak Ur eta Lur saio honetara, gaurkoa lehenbiziko atalean Intiaren atala izanen dugu eta gurekin Imanol Rekondo Albaiteru izanen da eta berak zerri sektorearen inguruko balorazio bat eginen digu. Ondoren bigarren atalean, aberekinen atalean Xabier Rabasolo, aberekingo hazi banatzailearekin egonen gara eta berak sektorea nola dagoen, genetika nola hobetzen den aberekinen barruan kontatuko digu eta azkenik saioari amaiera emateko Koldo Goionetxek kontatuko digu zer antolatu duten aurten abuztuaren 15erako amaiurren, badakizu aspalditxotik, Artzai eguna ospatzen dela eta Artzaizako Ur txapelketa ere bertan egiten dutela eta antolatu dutena berak kontatuko digu. Intiaren atalean gaude oraingoan eta gurekin Imanol Rekondo Albaiterua dugu, badakizue bera zerri sektorean espezializatua dugula eta bueno, Imanol, bentxe gaude ez, abuztu bete-betean eta aspalditxo ez gara solastu zerri sektoreaz, beti sektore bat nahiko izkutuan egoten dena eta ez dakit pixka bat zer aipatzen dugu zerri sektoreaz, nola dagoen, ze tekin ateratzen aldiren momentuan. Bueno, orain une honetan bertan, eta azkeneko urteko bilakaeraren ondorioan, orain txerri industrialian prezioetan eta €1 eta 7 dago, kilua, txerri bizitakoa, eta horrekin kostoak betetzen ditute, gutxura bera, baina azkeneko urte terdi honetan, elikaduraren ilorarengatik eta prezioa txerrienak baju egin duzelako, diru asko galdu da sektorean. Eta horrek erran nahi du, esplotazioak eta ustiategik itxin direla. Batez ere, ustiategik familiarrak edo, gure ingurunea ibiltzen zirenak, 500, 600, 700, 300 amako esplotazioak itxi egin dira. Bat erreleboa handia ez zeolako eta diru asko galtzen nahi zirelako. Orduan, hori da pixkat, orain arte, azkeneko urte terdi honetan izan dudan bilakaera. Sektore industrialian. Orduan, geratzen direnak industrialean, geroz eta handiagoak, eta egia esan ezagite Euskal Herri mailan badiren, horrelako ustetik handiak? Euskal Herri mailan baino Nafarroan badire, enpresa handien esplotazioa badire. Hala ere, oitako esplotazio batzuk ere erori dire. Ez da bakarra esplotazio familiarrak. Berez, eta hartzen badu mundu guztia ere, adibidez azkeneko bolara honetan, ekoizpena eta produzioa jetxi omen da 7%. Txina da produzio gaundina duna, geho Europa eta Estatu Batuak, eta 3 produzioa eta kabaina eta jetxi egin da. Eta hori ez da sekula gertatu hori. Eta aldiz, Espainia mantendu da. Baina Alemania, Estatu Batuak, Txina eta denean jetxi da produzioa. Horrek ekarriko du prezio gorakada bat, ez? Produkzioa iristen bada eta... Baina, hala ere, nola pentsuak eta oso garesti dauden, nahiz eta goitik ibili orain momentu honetan, orain azkeneko 4-5 hilabetetan ilodia prezioak, salmentakoak, baina horra arte. Eta gero da arriskua, erosten dunak prezio egiten geho saldu behar ditu, horren mozkinak, eta ezin dira erabat ilo, orduan horra arriskua dago eta gertatu da intermediario horiek ere eroitzia. Orduan arazo nahiko larria dago. Garbi dago orduan zerri industrialetan hemen zaila dela aurrera eitea eta betiko hemen abeltzainak beste irtenbide batzuk bilatzen ditu, diversifikatzen du
eta hor sartzen daia beste ekoizpen batekin, ez? Ez dakit ekoizpen estensiboa, o semi-estensiboan, Euskal Txerria, badire beste aukera batzuk momentuan dihardutenak? Bueno, bat bada basatxerri ari da hortan, baina bere zailtasunakin. Txerri horiek luzez mantentzen dira, pentsu asko jaten dute, eta claro, pentsua oso garesti dago. Kontun hartu behar du, orain dela bi urte, pentsua zela 250, 260 euro tonelada, eta orain dago 440. Orduan, claro, jaten dute pentsu asko, eta hori naiz eta txerri garestia den, asko gehiago garestitzia oso zaila da. Ordaintzen zaiote baserritarrei, baina gero saldu egin behar da. Orduan horre arazo handi daude. Bai. Eta aldiz, Euskal Txerriakin, ja sektore guendikan zeragua da, baina Euskal Txerrian gauza bera, azkenean pentsu asko jaten dute, eta hori ez baldin baduzu eramaten salmentara oso zaila daukazu, eta komplikatu da. Bai, gero ere kontsumitzailearen eskuragarritasun hori edo diru kapazitatea hori erosketa produktu garestiak erostea geroz da zailagoa da, zaitu krisi orokor honekin zaila ez dana. Bai, kontun hartu behar da, bi azpi sektore horiek adibidez ez dira generalak, orduan jende batentzako da. Eta normalian izaten da, baina jendea beldurtuta dago, eta atzera egiten egera, orduan, zaila dago. Bai, zuek Intiatik, azkenean nahi duzu ere, bertako kontsumitzaileok produktuak izatea bertakoak, eta ez dakit nola saiatzen zareten, ez dakit sektorean jendea sartzen, edo bultzatzen zerri sektorea, edo zaila ikusten duzu? Oso zaila dago, azkenean gero beste arazoa dago, jende gazteak ere ez duela sartu nahi gauza unitzetan, ez du lotu nahi. Eta orduan, badira batzuk sartu nahi dutenak, baina txerri sektorea normalian ez da jende asko sartzen, zaila da. Basatxerri horrek aukera ematen du, pasatzen da adibidez Nafarroako abeltzainak zailagoa dute. Han labelean sartuta daude eta beste zera da. Bai, hori prezioen aldetikan, ekoizpen aldetikan eta eritasunak. Askotan ere zerri sektorea eritasunaz arazoak ekarri izan ditu, ezagit momentuan eritasun aldetikan kontrolatua dagoen. Eritasunen aldetikan hor daukagu Afrikako izurretia, beste porcina afrikana hori, eta hori sortu zen Rusian, sortu ez, Errusiatik edatzen hasi zen, hori Afrikan aspaldi dago, eta hori zabaltzen hasi zen Polonia aldera eta leheno egin zuen salto bat Belgikaraino, basurdetan, hori kontrolatu ahal izan zen, baina orain Alemania sartu da. Eta Alemanian, adibidez, produzioa asko jetxi da, esportazioa asko itxi dira, eritasuna eukitziak salmentak zailtzen ditulako. Esportazioa ekidete du, eta orduan produzioa asko jetxi da. Eta Alemania zen leheno Europako produktoreik handiena. Orduan, beldurra dago hori zabaltzeko. Eta hori zabaltzen bada, adibidez, Frantzia da, edo Italian puska bat tokin batian izan du da, edo Espainiara sartzen bada edo, arazo berdina dago. Produzioa jetxiko litzake, salmenta ezin esportatu ahal izango litzake, eta arazoa ikeragarria sortuko litzateke. Horren beldur gea. Bai. Horren beldur. Demagun, pasatzen garela mendikan 20 urtetara, 20 urte barru, zuia jubilatua, lasai, zerri sektorea izanen da, gure herriotan, doanak kanpotik harriko dute edo? Nik pentsatzen dut sektore txiki bat izanen dela. Txerrikumien batzuk sortzeko, hori mantenduko da, elikagai berezi bezala hola. Eta basatxerrin tankerako zerbait pentsatzen dut egoten aldela, baina bestelakoa oso gutxi, zaila do. Gaina gero dago kontaminazioen kontua, ongizate txerrien eta berien ongizateen kontu hori, gero eta zailagoa dago, orduan nik oso gaizki ikusten dut, oso zaila ikusten dut. Egonen da zerbait, baina txikia. Lujuzko produktu izaten alda, gauza berexia eta... Igual bai. Imanol, da zuek ezagite, eguneroko martxan zea hitzen zarete, zein da zuen lana Intiaren barruan zerri sektorea?
jende desberdin gaude, batzuk haitzen dira elikadura eta formulak eta egiten, beste atzuna haitzen gera gehiago klinika eta esplotazioen gestioa eta ere ematen, eta, bueno, denetatik pixkat. Bai. Oso ongi, Imanol, pena izango litzateke ez herri sektorea bertan behera geratzea, espero dugu gauzak aldatzea, pixu bat ezagit nondikan administraziotik edo ezagit nondikan heldu barko zaion gaiari, baina produktuak eutxi behar diote, bertako produktuak diversifikatu, haragi, barazki desberdinak iraun dezatela, eta zuei ere Intiari eskerrak eman ez, tarteka kolaborazioa egiteagatik, eta zuek ere disfrutatu dudaz. Mila esker. Bale, eskerrak zuri. Kaikuren ustez, ekoizpen arduratsua da behiak gure larreetako belarrez elikatzea eta horrela gure ingurunea zaintzea. Kaiku kilometro zero, ekoizpen arduratsuko esnea. Aberekinen atalean gaude oraingoan eta gurekin Xabier Abasolo dugu, bera Nafarroko aberekineko hazi banatzailea dugu, eta Xabier, espalditxotik aberekinekin egoten gara zuekin, beti tenore honetan egin izan dugu pixko bat urtean bitan lehenu ataratzen zenituzten, zezenen emaitzak, Salvador Gorostola zelikan ere gerentea berarekin ere egoten ginen, alaitzekin ere maiz egon izan du gara, eta oraingoan zuzaitugu hemen pixka bat azken albisteko, azken berriak emateko. Ez dakit jarraitzen duzuen lehengo formatu horretan urtean bitan emaitzak ateratzen edo nola dago momentuan aberekinen? Bai, emaitzak gaur egun sarri-sarri ateratzen dira, genomika jaunda jabe egin delako mundu honetan, orduan beti daude zezen berriak, eta honek ez doka amaierarik. Zezen bat etorri orduko, ondik 15 egunera, egon ditike beste bat. Bai, egia dena da, Espaini mailako frisoi elkartean, konfederazioak, berak bere ebaluazioak egiten ditu urtean bi alditan. Eta hori aprobetxatuz, aberekinak ateratzen du adibidez, bere katalogoa, revista, normalen izaten da, hori ez, urtean bi alditan ateratzen dena. Eta gero, leheno egiten zena, testajeko zezenen banaketa, 3 hilabetean behin egiten zena, eta ateratzen zen beste bi horriko beste folleto bat. Baina, hori da, gaur egun, askotan zezenak hasten gara banatzen, folletoan azaldu ere egin aurretik, kontinuamente ari da zezen berriak azaltzen, ezta? Eta gero, hemen, ez dakit, azkenean kontua zer da, aberekinek egin behar duena da prebizio bat, ametik urte batzuetara erabiliko den edo nahi izango den animalia behia nolakoa izango den, eta horren arabera aukeratu gaur egun zezenak, ez da, pixka da etorkizuna jakin nahi hori, gero batzutan asmatzen da eta beste batzutan ez. Hori da, garai batean bilatzen ziren ezaugarri batzuk, haziendan behietan, momentuan, zaten aldugu, ezaugarri guztia bilatzen direla, ez, azkenean oso exigentea dago merkatua, eta edozein ezaugarri hobetzen alda, ez? Bai, ezaugarri pilo bat baloratzen da zezenetan, eta gero ikuilu bakoitzak bere ezaugarrien arabera edo bera daukan esperientzian arabera o dauzkan animalien arabera baloratzen du gauza bat beste batzuk baino gehiago, ezta? Ez dakit, anketatik gaizki dabilenak nahi izango ditu zezenak bereziki anketan onak direnak edo mamitizakin arazoa dituenak karakter funtzionaletan ona diren behian nahiko ditu, edo robota dituena beharko du errapea. Azkenean, dena nahi dute denetik, balego zezen bat denean ona dena, deneko iso erabiliko lukete, baina hori ez da erresa, ezta? Betik izaten du, bakoitzak izaten du, edo alaba handiegiak ematen ditu, edo ona da, baina errapea, beti da zerbait. Zuek horretarako baduzue zuen inseminazio zentroa ez, Bizkaian, eta ez dakit hor saiatzen zarete alik eta zezen noberenak izaten, ez? Zuen bezeroak ez dire bakarrikan hemen Euskal Herri mailakoa, Espainia aldera eta Europa eta mundu osora zabaltzen duzu ez? Bai, gaur egun hola da. Aberekin berez, hemen estatu mailan, niko zentro handia da, baina mundu mailan, erraldoi batzuk badaude, ezta? Askoz ere zezen gehiago ateratzen dituztenak, askoz ere gaitasun gehiago dutenak gauza berria probatzeko, eta
Baino, bueno, lana ondo eginez eta poliki-poliki, badu, aberekinek ere badu presentzia, bueno, herrialde askotan egia zen, bai. Europan eta Ameriketan eta, bueno, askotan pentsatu ere ezingo zenuken egin lekuetan, ez? Afrikan edo Asian edo, bai. Bai, azkenean, Asia badakigu gastu badela, baina ikusi behar da inbertsio bat bezala, ez? Azkenean, inbertitzen duzu diru bat, etorkizunean, etekin gehiago ateratzeko, ez? Ez dakit gaur egunean Asien ziurtasuna edo gero fertilidadea, ze maila taino izaten den, gauzak kontrolpenen ematen diren. Bai. Hori da azken baten jendeak baloratzen duena, ez da? Inbertsio bat da, gaur gastatutako diru hori urte batzuetara ikusiko duzulako esnea ematen eta nola funtzionatzen duen eta erditzeko errestasunik baduen edo ez, edo horrapean nolakoa duen. Orduan, bai, etorkizunera begira inbertsio bat da eta gero fertilidadeana, bai, behi hau gaztun bada, orduan esnea emateko erditu beharra dauka. Orduan, hori lortzeko, gaur egungo produzio mailakin eta manejoa oso ona behar da eta hortaz aparte, zezenetan ere hori asko begiratzen da, ezta? Guk adibidez, baditugu, moka adibidez edo azken aldian boladan dagoen dolomita edo, diez ezen batzuk, euren hazia bera oso ernalkortasun handikoa dena eta hori jendeak apreziatzen du. Bai, beti izaten dire zezen batzuk, hazipilo bat ateratzen da eta beti izarrak jarraitzen dute izaten, ez momentuan baden izenik, esaten duzuela jode eta saldu eta jarraitzen da saltzen, nahiz eta jakin momentu hori berriak etortzen direla. Bai, klaro, hor lehen esan dizudan, adibidez, urtean bitan ataltzen den aldizkari hortan, leheno, kasi gehienak, denak ez esatearren, zezen probatua ziren. Jaztak izan bat alaba zituztenak, eta fiabilidade handikoak, eta gaur egun, katalogo hortan, gehienak genomikoa dira, momentuan boladan dauden zezenak horiek direlako, eta gero, bai, ja probatutako zezenak ere hor badaude, ez? Lehen aipatu da moka adibidez, edo kiwi, edo... Eta gero hor, batzuk irauten dituzte, ez dakit nik, urte batzuk adibidez Nissan. Nissan adibidez urtetan asko erabili izan den zezen bada, baina oin azkeneko katalogoan ja ez da saltzen. Bere proba mantentzen du, baina beste batzuk ja badatoz, orduen, hori. Eta gero, genomikoak, badaukate analitika bat egina eta badakigu zer espero den, eta horren arabera, daukaten arrakasta, ezta? Orduan, horiek, igual katalogo honetan badaude eta igual urrengoan ez, beste batzuk gehiago azaldu dilako eta horiek, esan dezakegu, urtetan igual ez dute hainbeste iraungo katalogoan. Gero, alabak datozenean ikusiko da. Eta normalean, betetzen da, ezta? Igual, ez dakit nola esan, igual ez da heltzen hasiera bateko baloretara, baina genomikan oso ona bezala markatua dagoena normalean gero alabaekin ere ona izaten da. Ez da, hankasartzen batzuk egoten dira, baina ez asko. Gaur egun jenteak sekulako ziurtasuna du horrekin eta lasai asko erabiltzen ditu zezen genomikoak. Eta bukatzen joateko prezio aldetikan, ez dakit gaur egunean gauza den bezala, prezio nahiko eskuragarriak izaten diren, tarifa plan horrekin jarraitzen duzuen? Bai, tarifa planakin jarraitzen dugu, hemen Nafarroan baditugu nahiko ikulu, eta horrek ematen du alde batetik, Asiak erosterakoan egin beharreko inbertsio hortan badakizu zenbat gastatuko duzun urtean, eta badakizu zeu behar duzun beste Asi izango duzuna eta berdin du temporada txarra baldin baduzu eta behiak ez baldin badea ernei geratzen edo orain bezala ez dakiz sekulako beroekin bazaude eta ez dira baldintzaik onena behiak ernari usteko eta orduan alde hortatik ematen du segurantza hori. Eta gero bestela, aparte, tarifak gutxi gora bera beti bezala jarraitzen dute, sexatuak igual €35 inguruan,
probatuak, probatuak, edo ja kategoria bateko zezena, 20 euro inguruan, batzutan genomikoak eurek ere bai, Eta, gero batzu badira, igual, pixkate rankinean beraxago geratzen direna, asko zen merkeagoak ere bai, eta haragitako oferta, eta gauza guztietan bezala, bada variante bat, eta bakoitzak erabakitzen du ze punturaino inbertsioa gehiago egin, gutxiago egin, eta gero beti bezala guk aholkatzen duguna akoplamentuak egitea. Azkenean zezen bat, hainbeste puntutan baloratzen da, eta behiak eurek ere hainbeste karaktere dituzte kontuen hartu beharrekoa, hori buruz eramatea oso zaila da, orduan, egin akoplamentuak, eta hori da, erarik seguruena, egiten duzun inbertsioa, zuzena izango dela garantia bat izateko. Horrela, Xabier, ikusten dugu azkenean abeltzainek behar dute enpresa punteroak, aberekin bezala azkenean beraien ikuiluei errentagarritasun handiagoa ateratzeko, eta espero dugu sektorea aurrera jarraitzen duen, gauzak prezioak eta pixkoa baretzen diren, eta talen sektoreak etorkizun bat ere izaten duen. Espero ezagun nola izan dain. Eskerrik asko, Xabier, da beste bat arte. Zuei, egur. Saioa bukatzeko, Koldo Goienetxerekin gaude, badakizue abuztuaren 15ean, urtero amaiurren, hartzai eguna ospatzen dela, eta Koldo bera dugu urteko adre honetan, antolatzaile lanetan ere ibiltzen dena, eta Koldo, aurten, COVID-a pixka bat erdi baztertua dugula eta normalitate batean ospatuko duzu, zala izanen da ez? Baztertu ez da eta ine den, handen asteaztean egon egonezko bikin. Orduan, baina eguneroko martxa gauze aldatu da, eta huela bi ustez ez dugin, hartzein egune ez dugin, bakarrik zakur konkursoen ginen gandur guztian, zakur konkurso bakarrik. Hoi ja kontrolatzen altzen zenbat entradaz gintuet historio, hortaz. Bestenaz, ardien konkurso eta begorrenat horiek ez du bi ustezin. Aurten, zenbarren urte hurrena edizio izanen da, hartzai egunean? Hartzai egune da 19. hartzai egune, baina akur konkursoak 56 urtetu. Berroite sei, orduan. Eta Patxi Etxeberen 20. memoriala. 20. memoriala. Jendea jakin dezan, besta eguna, abuztuaren 15, bestak ere bazter askoetan, leku askoetan besta direre, zuek ze amaiurren, bertaratzen dena, ze ikusteko aukera izanen du? Zer ikusteko aukera, gu astetuk beti jendeakin. Beti 14ekin bestak. Eta 14en izinde baztazo paketa eta 15 izinde hoi. Ardi buru gorri eta buru beltzen lehiaketa. Hori izindere iretonoi belote, 7 euro eta hariko bat izaten dire. Gero izinde iparaldetik Breton, behor arrazakoak. Hortu ediko da 50 bat. Gero izinde hemen Burgeta arrazakoak izinde beste 85, gero behi Pirineikare izinde beste 85 behi Pirineikare. Orduan, alde batetik azendera kusketa eta gero lehiaketa buru gorri eta beltzekare. Lehiaketa da buru, bi lehiaketa ez diritena leku berian eta herri berian. Bestia da erakusketa, behorrak eta behiak dira erakusketa, bestia da lehiaketa. Eta lehiaketarako, nungoa behar du izan hartzai edo ardia, bastan bidasoakoak edo ze? Bastan bidasoa, borziri eta urrezu eta zugaran bordi hartzen du. Zogona hartzen du, normalean parte hartze kozkorra izaten da edo jendea gustora jaten da, ez? Bueno, gustora, animetu batzea pixketa jendea, bestenaz ez da gustora. Bilduko da hazienda honitz, baina lanin behar da biltzeko. Eskertu behar da, nekazarien nola borondatia tortzen dien hori, eskertu behar da. Eta gero, nekazari hori esker, gero kaletar edo biztanlego haunitz, baten dena, ez? Azkenean egun pasa, gozatzen du hazienda ikusiaz, eta... Hemen di baino tortzen da, Gipuzkoa, batez ere iparaldetik sartzen zeko jende hauniz guri, iparaldeak. Suertea du, iparaldean ere, besta dela, amargin une beti, handi tortzen da jende honiz. Eta ostentuareko baitire, 50 bat begor handik ere, pentsatzen dut oinotorriko dela gehiago. Hori goizean zeharrez, batipat, eta egun osoko antolaketa duzuenez. Gero izaten da gazna lehiaketa, gero artesagoak izaten dire, gero atxaldean izaten da zakur konkursoa, izaten da bosterdietan, eta bostetan izaten da desfilia. Inon ez diten, baina amaiorren bada, uste honbia eta
jende gustatzen zaio honiz desfileak usteat historia. Bai, gazta lehiaketan ere, parte hartzaileak zona beratzen du. Bai, gaztaren kasuan ere, ez dakit, jendeak kostatzen zaio animatzea ere, edo... Goztan eneiz hartueni, baina kostatzen zaio, bai. Bada... Gazte erreixo da, hazienda kartzia baino. Hazienda gauzten ere gradu badu denoko ditutaren kure, bazkik ez da, eta prestatzeko nahi dute pixket gonki prestatu, eta gastatu behar da, eta gauzten ez da bazkik. Ez dakit, porteak ordaintzen dire, hazienda kartzagatik ere, Bai, patzen dugu, dire lotia dire, 6 euro iztariko bat. Eta portia patzen da 52 euro, gero lote bako txindeko, kartzialde, 200 euro, eta gero erran behar da, badirela 8 premio. 12 buru gorrietan eta 12 buru holtzetan. Lehenbiziko premio izete beti 3 lote, 3 klase, lehenbiziko atentu 65 euro, bigarnak atentu 220, hiruganak 215, 55 eta lauganak 55. Hori da, orduan, bueno. Badire 8 premio badire. Gero, aparte, lehenbiziko atu du trofeo eta diploma, eta bigarnekoak atentu diploma. Esan zenuten ez, garai batean ikusi zenuten obezela premio gehiago egin, da banatu pixka bat, eta jendea gustora geratzea. Gustora geratzeko da. Ez batzuk handiek eta bestetik partitu. Bada, iretonoi lote eskasi atrako da, baina 8 badireia premiotuek. Eta jazten duten, 200 euro badu fijo kartzalde lote bakotxa. Hore azta egin nuen 55, eta usten egin da 200etara. Eta hori, bueno, goizean zehar bat izanen den egitaragua, gero ezagit, bazkaria ematen duzu hartzaileri eta totzen dena. Bazkari ematen dugu hartzaiei, atxaldeko hartzainei, eta ero iparraldeko begorrak ibildu dien bai. Eta... Horiek beti, bazkaria nahi zuten, gosari eta bazkari eta aparte ero portiak batzen zezten. Pero hemengo begorra eta behito patzen dugu, behi bakotxe eta behor bakotxe 230 euro. Hori da. Orduan azkenean diru irtera unitz izaten da, eta horretarako diru sarrera behar lortu, ez? Publizitatean era uniz gastatzen da, Eta bueno, zuek horra hitzen zatez, diru sarrera nola ere lortzen, ez? Enpresak, publizitatea itea... Bai, enpresak. Gero, gu dugune da, Euskal Telebista tortzen zeko jama du, 8 urte Euskal Telebista hor dugule. Euskal Telebista hor badin beda, beti... Raitzen dut. Orduan, bueno, azkenean diru sarrerak lortu behar dire, eta ezakit nola antolatzen den hori. Gu badugu suerte bat, biletu inbar da. Hoi urtunten Euskal Telebista hor dugule, Euskal Telebista hor delaik beti publizidea patzen da izo. Eta gu klaritzen dugu Euskal Telebista, patzen dugu pankarta batzuk, goizian eta berriz patzen dugu atxalean belaien, eta horiek kobratzen dugu 4 egun eta 50 euro. Eta usten izin dire igual 14 edo 15 publizidade. Aparte, beste publizidade bat, liburuzko betean patzen dugune, han 4 eta bat kostatzen du 100 euro. Ojain erdie 240 euro. Baina horiek ez dira agertzen Euskal Telebistako publizidadeetan. Orduan lan azkar egiten duzue, eta zentratuaz arratsaldeko ekitaldira ez, hartzaizakur txapelketa, ospe handia lortu du ez, Amaiurko hartzaizakur txapelketak, eta bueno, hartzai eta segura besko nagor izaten dire ez? Denek ez dute, jende gehien abiltzen dena eiz ere Amaiurren da. Nahizu erraintu dut izena zakurrenak, dugu hasiko eran hemengoak, Jorge Oto izan mugeirekoa da, zakurre lagun, hau da Naparrako txapelduna, gero Julen Arburua, hau Lekadoztarra da, zakurre ipar, hau Kostariko hordakoa, gero dugu hau Aitor Urien Abadinoa, zakurre nahi, hau erran behar da ez duela txapelketik, baina gu hasi ginelaik zakurrek ezin harpatu zaitzen ginen. Eta hau baituzte, 26 urte jatoztzen dienak, aite osaba edo semia beti, tortaz beti gonbietzen dugu. Gero dugu Carlos Ardantza Abadinokoa, zakurre mendi, hau da Bizkaiko txapelduna, zakur gorriekin. Gero ja, Jon Olivares, Zumaia Bizkaia, zakurre bixi, Bizkaiko kampeona borden kolietan. Zeanurikoa ez? Zeanurikoa. Gero dugu, Aitor Tato, Ataungua, Gipuzkoarra, zakurre bat, Gipuzkoako txapelduna. Gero dugu, Gorka Etxanez, Azkoitiakoa, zakurre ira, hau da, Azkoitiakoa, Gipuzkoako eta Euskadiko borden kolien txapelduna. Gero dugu, Josep Jauritxe, Baigorrikoa, zakurre Tximist, Euskadiko txapelduna. Bi klasetako gorri eta korien dena nahazti nintzen Euskadiko eta haude txapelduna. Gero dugu,
Juan Miura, Eleta, Zakurreluk, hau de gandun usteko Ameriko txapelduna. Hau erran behar da, Eleta, baina hau Elizondoko Urrizkoko bordantko sortu dela. Eta orai, ez du garrasetxe, orai dugu behatzi, baina ez du garrasetxe zengatik iparraldeko txapelketa da helduen zazpien. Lehenu iten zen, lasterra, baina ozten da, ez du garrasetxe, baina Zakurbeto bide faltatu. Bai, hori da. 10 edo 11 izin diren. Bai, eta bueno, beste lehiaketakin alderatuz gero, desberdintasunik izaten da, probatan. Bueno, probatan, nahi dute ikurriñak entzen, eta guk ez dugu segitzen dugu banderine ikurriñekin segitzen dugu. Horren, bertara heldu dena badaki, probari ere izanen dela, eta batzuk alde ongo dire, bestatzuk kontra, baina, bueno, gauza guztietan bezala ez. Badakite, konkurso fuerteneteko ide dutela, badakite. Eta jende gehiena biltzen dena to ide. Bai. Osongi Goldo, zueri zorean du ez, antolaketan ibiltzen zaretena, beste urte horrelako eguna antolatzeagatik, betikoa, espero dugu ere eguraldia lagun izatez, ez zala izugarrizko beroa iniztare ez? Ez da ona, ez da ona. Eta, bueno, jendea hurbilduko dela seguru gaude. Pentsatzen du baietz. Goela, emeretzien bezen bai jende ezkinuen egun nio izen. Erako konkursoan dara, ez. Osongi, eskerrik asko eta ongi pasazuek ere egun hori. Eskerrik asko zuei ere bai, ahertzegatik eta propaganda egitegatik. Beste bat arte mila esker. Mila esker zuei. Besterik gabe, agur esateko ordua iritsi zaigu eta eskerrak eman zuen arretagatik agurtzen gara. Ongi segi. Kaikuren ustez, ekoizpen arduratsua da behiak gure larreetako belarrez elikatzea eta horrela gure ingurunea zaintzea. Kaiku kilometro zero, ekoizpen arduratsuko esnea.